Proiektua berrituko du Donostiako Untzi Museoak. Lantalde berria izango du horretarako, Raul Perez buru eta Euskal Itsas Museoa izena hartuko du, ikuspegi zabalago bati erantzunez. Honek urtetan hori baino untzigintzaren ingurukoak baino gehiago jorratu izan ditu eta iruditzen zitzaigun momentu zela etapa berri hau irekitzen zelarik izena ere aldatzea eta Euskal Itsas tradizioak, memoriak eren inguruko museo baten inguruko proiektua garatzea. Nahi dugu marka berri bat Euskal Ondarearen erantzuteko hobeto. Eta Euskal Itsas Museoa suposatzen dugu honena izango dela honi buruz. Ulertzen dugulako itsas historia dela, gure herriak historiari egin dion ekarpenik handiena. Euskaldunon itsas tradizioa divulgatzea izango du erronka nagusia eta egungoari lotzea izango da gakoa. Nola erakarri dezakegu jendia iraganera? Nola erakarri jendia iraganera begiratzen hasteko? Lotu dezagun aukera horiekin, ez? Etorkizunak edo orainak ematen dizkigun aukera horiekin lotu dezagun iragana, ez? Horregatik uste dut oso garrantzitsu dela datozkigun gertakari eta komemorazio eta aitatu da baita ere Elkanoren munduaren itzuliaren 5. mendeurrena, aukera horiedanak eskura datozkigu, orduan horietaz baliatu bergea, nolabait ulertzen degulako museoaren helburu nagusienetakoa dela itsas historia hori gizarteratzea. Jendiak ikusi dezala itsas historia hori norberaren zati dela. Badaude proiektu jakin batzuk, bere biziko arragotxa ematen ari diona, itsasoarekin tradizionalki euskaldunok izan dugun historia guzti horri, ez? Albaola dela, San Juan Naoaren inguru baleontziaren erreplikaren eraikuntza dalata, baina baita Festival Maritimoa datorren urtean ospatuko dena Pasaian, baita Mutiozabal faktoria berritzearena Orion, baita Arrietakoa jauregia berritzea Motrikon, eta badaude halako proiektu interesgarriak, Zumaian ere Beduola hor dago, elkarte moduan, batelak eta berritzen, eta iruditzen zitzaigun museoak horren inguruan dagoen elkarrizketa guzti hortan parte hartu behar zuela modu eraginkor batekin, eta tira proiektu honekin ikuste dut sendotu egingo dugula museoa.